Bai, egiz esan, hori hasikeran saiatu gara iesaldian sartzen. Hor altube baino harina, hor alto dela txozaz edo hor hori saiatu gara hor sartzen. Egon gara korte batzutan eta egiz esan, hasikeratik oso harintzun gara. Hor txozazen hori nahiko esfortzun dugu, eta hori altuben egiz esan hori injarre bezo gauki sartzeko ia eskapadan, da bueno, ja hortik aurrera pelotoian lasterketa dana, da gaur egiz esan hori, ja amaierarako injar asko barik, da ja malku jartun pizkat deskonekta dugu, da hurrengo egunetarako injarra gorde dugu. Tengo egunak Worldtourren, zemuz tropel honetan? Hori gogo da ilusio askoaz, azkanean holako referente batzukin egotia aurrez aurre, hori, eso zuten mogura hori. Gogo askoaz, baina hori ikusten, bebai, zelako askar doian World Tour pelotoia. Eskarrik asko, ondo, mila arte.